Beno, pentsa, zigurrenik adimen artifizialeko tresnak erabiltzen hasia zara ez? Jakin ezazu, klik bakar batekin dena alda daitekela. Gaur, hain zuzen ere, botere horretaz hitz egingo dugu, eta baita dakarren arduraz ere. Imaginatu egoera hau. Ados, adimen artifiziala erabili berri duzu. Ez dakit, testu bat, irudi bat edo soinu bat sortzeko. Eta hor daukazu, zure pantailan. Itxura, ezin hobera du. Dena prest dagoela dirudi. Eta horitxe da falta den bakarra, botoi hori. Argitaratu, sakatzea besterik ez, errazegia dirudi, ilaia pentsatu gabe egingo zenukean zerbait. Baina, tira, gelditu gaitezen segundoa bez. Benetan, ziur zaude, galdera simple honek dena aldatzen du. Izan ere, horixe da gaur astartuko dugunaren gakoa. Goazen harira. Lehenik eta behin, argi izan behar dugu zerbait. Makinak egiten duena, eta zuk, sortzaile bezala egiten duzuna, ez dira gauza bera, indondikin ora ere ez. Begira, hemen dago aldea. Makinak egiten du, agindu bat jarraiten du azkar modu automatikoan, baina zuk sortu egiten duzu. Eta horrek esan nahi du erabakiak hartzen dituzula, arazo bat konpondu nahi duzula, asmo bat daukazula. Pentsa honetan, proiektu hon bat ez da inoiz tresnarekin hasten. Ez, proiektu hon bat beti hasten da benetako galdera batekin, zuk definitutako galdera batekin. Teknologia tresna bat besterik ez da. Helburua aldiz zurea da. Eta orain goazen agian zatirik delikatenera, arriskuez hitz egitera. Zeren eta, adi, zerbait gaizki ateratzen bada, errua ez da makinenara izangoa, erantzukizuna zuerea izango da. Kontoz, adimen artifizialak sortzen duen horrek, datuak asma ditzake. Bai, ondo entzun duzu, asmatu. Gertakariak puztu. Gizartean ditugun estereotipo itzuzi horreiek hartu eta errepikatu. Eta, agian okerrena, konturatu babe, pertsona tande osoak kanpoan utzi. Eta hor koska, zuk eduki hori hartu, eta berrikusi gabe argitaratzen baduzu, akatz hori jada ez da teknikoa bakarik. Zurea da. Zure akatza bihurtzen da, zure ardura. Baina lasai, arazoa hitz egin dugu eta orain konponbidea hitz egingo dugu. Izan ere, badago sistema bat, metodo argi bat, arduraz sortzen ikasteko. Begira, 4 pauso dira, oso argiak. Lehenena, egiaztatu. Ezin baduzu ziurtatu fidagarria denik, ez argitaratu, hain sinplea da. Bigarrena, berrikusi. Norbaitek zure lana begiratzea ez da kritika bat, hobekuntza bat da. Hirugarrena, argudiatu, gai izan behar duzu azaltzeko zer gaitik hartu duzun erabaki bakoitza. Eta laugarrena, hobetu, akas bat, primeran, ikasteko aukera bat da. Eta hau oso argi geratu behar da, giza berrikuspena, hau da, zuk edo beste pertsona batek begiratzea ez da aukera bat, ez. Derrigortzoa da, zure irizpidea ezinbestekoa da prozesuan. Askotan akatzei beldurra diegu, baina pentsa honetan. Proiektu bat ez da sendoa akatzik ez duelako. Proiektu bat sendoa da, hain zuzen ere berrikusten delako. Hor dago indarra. Orain, hasierako puntura itzuliko gara. Dilema berean aurrean zaude. Botoia hor dago, baina zerbait aldatu da. Eta aldatu dena, zu zeu zara. Hor daukazu botoia berriro ere. Itxuraz berdina da, baina zuk eta biok badakigu ezet. Orain, badakizu botoi hori sakatzea ez dela ekintza automatiko bat, erabaki bat baizik. Zure erabakia. Begira ezazu zer lortu duzun. Orain, gaizara asmo argia duten proiektuak diseinatzeko. Badakizu zer utzi makinaren esku eta zer kontrolatu behar duzun. Alborapenak detektatu ditzakezu, zure sormen aukerak defendatu ditzakezu, eta garrantzitsuena, partekatzen duzun horrek ardura zure gain hartzen duzu. Eta hausnarketarako ideia honekin amaituko dugu. Adimen artifizialak edukiak sor ditzake, milioika segundu gutxitan, baina ardura, azken hitza, azken erabakia, hori beste izango da pertsonona, beste izango da zurea. Pentsa ezazu.